Oiartzun, Aiako Harriaren magalean sortutako herri txikia da. Txikia, baina bizia. Oiartzu arranaz eta arronoz askotan entzun dugun esaldia da. Eta egia da, harro gaude, oso harro gaude. Horregatik sortu dugu gure podcasta, beste behin, baina beste modu batera Oiartzu arragala eta harro gaudela esateko. Gure istorioak, gure jendea, gure ahotsa. Oiartzu arranaz eta arronoz, Iraide Susperregi eta Mane Xelgetakin. Bueno, kaixo gaurkoan saio berri batea. Gaurkoan Mirari Martiarena dakagu. Eta, bueno, Mirari, ezagutzen ez dizunantzat aurkeztu pixkat zure burua. Bueno, kaixo. Ni Mirari Martiarena naz, Oiartzuarra, bereziki igual azpimarratzeko pikoketakoa, oidan ere ezaugarritako bat, ez? Eta, bueno, 39 urte ditut, eta gaur egun nire lana da, bertsogintzai eta humoregintzai lotuta, ez? Alde batetik baitzetik hortzerako aurkezlianaz, eta gero bestetikan bakarrizketak iten ditut, eta bueno, hor elkartzen zaizkit, sormena, lana, nire bizitzeko gogua, eta bueno, lanak badu pixu importantia nire bizitzan, eta gero bestelako zaletasunetan dakat, mendian ibiltzia, hilobekin egotia, lagunekin elkartzea, eta hoxe izango nintzatekeni. Erki, hasego, nien az aurkeztu Mane izinaz. Hasego programa hola besteik gabe, nino, zemo zabe, Mirari hortik hasiko ga. Ongi, nekatuta pixka bat, ezagita noiz emintituko, baina martxo bukaera da gaur, eta martxoan emanaldi asko izan ditugu, lana dakagu, eta nekioia sumatzen da, ez? Hoi onare alde batetik, ez? Bai. Askotan zea hontan, ez? Sektore hontan edo. Bai, baina, ona da, baina eraberian emanaldi asko eukitziak martxoan, esan nahi du martxoan 8an bueltan programatzen gaituztela. Claro. Eta orduan horrek ekartzen dula, emanaldi pila bat izatea martxoan eta apirilan 0. Ez, eta ez dela orekatua eta zergatik deitzen gaituzten, eta korrikak ere mugitu du, eta gu pozik emanaldiak ditugulako, eta herrita juteko aukera dakagulako, baina nekiare bai. Osa, nabaritzen zute martxoak 8an bueltan jende gehiok deitzen zela, porque pixkat jebia. Bai, baina hasi ginenetik, bakarrizketak iten guain dela 8 urte, badakigu martxoa, eta azaroan bukaera abenduan hasiera, izango ditugula emanaldi asko, ez? Pixkat, bi emakume humoria egiten, eta emakume sortzaileak oroar, martxoan ez dute tarteik izango beste zertako, izango juzte emanaldi gehien martxoan, eta azaroan 25an eta abenduan 3an bueltan, hor pilatzen dira gehienak. Eta zuri iruditzaizu gola, martxoak 8 do, geho azaruan 25, bai. Azaroko 25, igual hor emakumea egun eta horrengatikan, igual horregatikan deitzaizute gehiago, eta zu guztezu igual aztu iten dela beste urte guztian zer, hoi dena? Bai, eta gu saiatzen gea, ez? Hoi ez dadin hola izan, eta aldarrikatzen, gero baitare gu kontratatzen gaituztenak asko dira talde feministak, eta udaletatik kontratatzen gaituztenean da berdintasun atala, ez da kultura izaten, ez? Orduan, bi emakume sortzen da berdintasuna. Gizon bat sortzen da kultura. Eta guaindik hor gaude. Eta, klaro, kulturako diru partidak beti izango dira haundiagoak, berdintasunekoak, baino, orduan, katxiak ere egokitu behar dira, gizonek gehi ordaintzen zai, hor ere, soldata arrakala bat dago. Nik askotontak entzuna, igual de hecho, hitzetik hortzeran bertsolarien aldetikan, galdetzen zaiola beti, ezakit, famosuena, edo, baldin bai juste bi bertsolari, bete galdetuko zaiola txapela daka nahi, edo plaza gehien inditu nahi, edo inkluso gizon nahi. Oizuek humore gintzan, edo, zu bertsolaritzan ibiltzen zala, nabaritu zute, askotan, igual, etza jutela, ez da galdetzen zenbat kobratzen zuten, hau do, ze honek hau esan du. Bai, hoi ja ez zautzen, bertso gintzan, eta, humore gintzan hor alduntze prozesua da, baita ere, zuk esatea zure buruai zenbat kobratu nahi dut.
Ez? Eta hau da nere katxia, ez? Eta nik hainbeste balioet, eta nahi guk beti egokitzen dugu. Ez? Ba, ez delako berdina, berriko talde batek, talde autogestionatu batek dun dirua, edo udaletxe batek dun dirua. Eta beti saiatzen gea hoi egokitzen, baina, bueno, iristen da puntu bat baita ere, esan berri dozula zure buruai, hau baino gutxiogatik nien naiz etxetik aterako. Ez? Eta nik bertxotan ibiltzen nintzenian, eta orduntzen askotan, afari truk, eta bar. Baina, ja, 40 urte itxan joa. Eta bueno, etxean frigorifikoa gutxe balimakat, gurasun etxea guten naiz, zehongo da. Osa, nire etxean afaltzen dut. Bai, nik dakit, ni zure fananaz, azteko entzule guztiei, ikus entzule guztiei, barre librean dagazu monologo bat oso ona, juntzinetela ezagin noaino, bertxotan zuta beste lagun bat, trenian, afari truk, denapatuta. Bai. Junginen autobusian zen, Aitzol Barandiaran eta bilek, eta zer genitxun, 20-21 urte, ni guaindik ez nagan karnetik, Aitzolek karneta bazaka, baina kotxia ez, eta amana ezintzun hartu, eta bar, eta Lantziegoa junber genuen, eta Lantziegoa juteko modu bakarra guretzatzen Estelesa hartzia. Estelesa, baino ez zuzenean Logroñoa di joana, baizik eta, karo, Ataundarra da Aitzol, eta Ataunen gehatzen dena, alegia herri di joana. Nik pasan itun autobus hortan igual 3 ordu. Osea, Ataunea herri ordu bete bat zeon, eta Lizarra Gaillo, Jetxi, ezakize, eta baita zen, afari truk. Baina, karo, zuk adin horrekin, eta sortu nahi zu, eta bertxotan nahi zu, eta sinisten zu igual bertxolaia izango zehala, eta berdintzaizu. Ez? Eta bai, gero ongi pasa genuen, eta kontatzeko ere zea da, baina, karo, gau pasain, gaina Logroñoa juntzien gure bila, Lantziegotikan, eta gau pasain, berriz Logroño utzi gintuzten, eta berriz beste 3 ordu bueltan. Qué burrada, es que nei monologoi me encanta. Es que barre librea mesez, ETV hemendik, barre librea bueltatu, berdugu. Nik nahi dut zan, behin eskolakin ginela, junginen landetxen nintzen saribanaketa batea, eta zuk, saribanaketa izuk erek izenula, eta oso guai ontzen. Ez agitze serioanaketa zen nio, Zilibiton, bai. Maribua bestiakin. Bai, oizen Antxon Balberde eman zitzaion oarsoarrak saria, bai, eta bueno, horre ikusten da, ez, belaunaldi desberdinak, eta gaur egun musika nola sortzen den, eta baina, nahi Malibua bestiak impactatu intzian. Ta gero egia da, behin entzutezunean asko sartzez daizula, ez? Eta bueno, pixkat kontraste hoire bilatu nahi nun, ze humorian kontraste horrek asko funtzionatzen du, ez? Eta konparatzia, Antxon Balberden kanta ezagunena, Zilibito Rekorsen kanta batekin, horrek sortzen zuen lakauzea. Uste dut, biek ginen batea, eta uste dut, ateginela, eta biek zagenula, ze pasa da izan dago. Neskau, oberena da. Bueno, bai. Piskat, ja denbora elkarrezketan lehenengo zatiana piskat bukatzen nahi digun, orduan bueltatuko ga hasierako gaira, eta idoiana jongo ga, dakagu idoian mezutxo bat zutzako, hemen jarko izugula, aber, ze iruitze izun. Oain entzuko dugu, Eman, please. Kaixo, mirarirekin holtzan gainen egotea da niretzako segurtasuna. Segurtasuna etxean egotea, eta egia esan, berarekin ez nagoenean, eta batzutan bakarrizketak egiten ditudanean, sentitzen dut zerbait falta zaitela. Zeren Mirari Martiarena da nire umore bikia. Orduan, pilo bat ezagutzera, duela 20 urtetikan honea ezagutzen gehala elkar, nire bekaduna izan zen, hori ere, bai. Eta beira, bilak egin genuen olako match handi bat, umorearekin koizitzen genuen, eta ordoz gauztikan, elkarre laguna gea, eta esango izuet, nire kotxian oso ondo gidatzen dula, ze ordu pilo bat pasatzen ditugu Euskal Herritikan gora eta bera gauzak iten, eta egoten geha hitz egiten, egoten geha gure dramak, gure zeak, eta hoxe, Mirari, honena zehala, aio!
Atzo egon ginen eta komentatu nion elkarrizketa honakala, eta ez zian ezer esan, Orduan. Ben, iraide, bideoan eskalia. Eta, bueno, ni orduak eta orduak etuko nintzak ez zukin nintzen, nino, lehenengo zatia bukatu behar dugu, ze ja dakagu alarma hor titatzen. Vale, listo. Bueno, jolasian hasiko gea guain, eta bueno, gaurko jolasa izango da, 3 popular opinion esango ditu bakoitzak, Bai. ateatzen dienak, eta pues, pixkat hoiekin pues, komentatu ingotugu geho. Vale, nik botakote lehenengua, Bai, lehenengo, ziaz. eta pentsatzen ondo naz, eta unpopular opinion da, Oiartzuarra klasista gala. Bai? Nik uste Oiartzuarra klasista gala, jende Oiartzuarra iruditzen zaie ezetz, edo zaigu, baino klasista gehala. Zeiteroriko. Eta da, claro, nik nire aurkezpenian gaina esan deten bezala, ez? Oiartzuarra naz ezakize, nabarmenduko nuke pikoketakoa nazela. Alegia horrek, katxe gehiago emango balio ezela. Eta Oiartzuarren artean, auzuen artean, Bai. badaola, klase gehiago gutxillo, ze ikastetxetan ikasten zuen klase gehiago gutxillo, Oi, bai. ze auzotakoa zan, ze baserritakoa zan, bueno, pues horrek eman, eta horregatik ja klasista gehala. Ni Esan behar oso dugu, ados noz bai, horrekin. esan behar dugu, hemen sekretu bat dakagu. Gure podcasta super Oiartzuarra da. Nino, esan behar da, aurkezletako bat ez dela Oiartzuarra. Erdizka. Bai, erdizka lauetan. Bai. Eta enara ez da hor dola kamerakin. Eta gero, kanpotik datozen antzate, ez Bai. dugula erreisten. Ez da inoiz Oiartzuarra izango hemen 50 urte bizitzen di Juan. Bai, egia dela, ni Oiartzuarra konsideratzen haze, ni Zamalbiden bizinaz. Karo, Zamalbide Ja. da auzo bat, Behatzigarren auzua. Ja. korrikako mapan ez atetzen Zamalbide izena, osea, hoxe bakarra esaten dut. Ta karo, eta ni txikitatik Elizaldea junaz ikastea, osea, Elizalden ikasi dut, eta nire mare bai hartzengoa da, nire familia bai hartzengoa da, esan ez. Bai. Bai, baina Zamalbideko za. Oi, Bai, nire ama- hoi errentila da, Nire Bai, ama ni juten Hernania azta esatut da. oi hartzengoa nazela. Ze, eske, errentera, lehenengo aldez jetxin nintzenean, galdu initzen. Aupa, iraide errandean. Ne ama, bueno, berez, Hernaniarra da, dijo, 20 urtetik gora, 100% Oiartzunen bizitzen. Gauza, junginala behin oporreta, xaloura, jote gineanik xalau esaten hon. Xalaura junginan, eta esan zauten, eta nuak zeate ezagitze, gazteleraz nire nahiatani. Ez que unos lertzen ta. ¿De dónde sois ta? Nosotros de Oiartzun, pero nuestra madre es de Hernani. Ta ama gaixua hor atzian, gorri, bueno, hor 15 urteo jungo zan. Ja, klasistak, segumetatik ja klasistak. Hola, ez iziguten. Bueno, nik esango dut nire unpopular opinion. Ez diguten ba, hiruak Ja, bueno, esateko, igual así do. que onera esango dut. Hemen, san berda, mesez, maiuskulan rekalkatuta, korrikan lekukua ume batek eramatia. Oso xalatua da ume hoi. Mino, ez bada kapaza, 2 pauso emateko, 2 pauso lekukuakin eskuan, etxu emango. Sentitzen dut, Ja. pero... Pero pixkarrek alkatu, ume txiki-txikiak. Bai, Osea, bai, ezin bai, dutenak hiru ondo, urtekoak da, bai. Esan nahi dut, eske espermatozoidiak, jugu korrikan, eta euskeran alde, gora zuek, nino, 5 urtetik gora ja, bueno, ja beste fundamento da, nino, entre sartu, ezagit noiz sartu, hartu lekukoa ezagitze, eske korrekak Bilboa iritsi behar du. Bueno, baina iritsiko da. Bai, iritsiko da, bueno. Nik uste, unpopular opinion korrikakin lotuta da, korrikan ezin da txakurrekin atea. Mesedez. Nire ustez, ja, Da, umian egia da, karritu euskeran aldek txakurrek asko iten dutela, ze jendiak txakurrei euskera zitei, baina, bueno, trabare iteue. Korrika jende artean, eta zea, orduan. Eta mesez, pankartan atzian sartu. Osea, zuzenekoa ikusten, eta, bueno, gidaiak taiten korrikako zuzenekoa ikusten, eta denba guztian furgonetatik. Mesez, pankartan atzian. Ez da erresa, Ze ni lenguan nahi gabe pankartan aurrean sartu Bai. nintzen da, claro, gauez, oi hartzunen, ja, Ja, bai. Ja, gure oiate ginen, oi hartzen. Bai, gure ginen plazan, mentxe ginen. Baiare, bai. Bueno, eta Bueno, nik zan nahi dut pixkat eskolakin lotua, unpopular opinion da, enaula, oza, bueno, nahi ondo iruditzen, eskola publikoko irakasleak dien jendiak, behaien seme alabak ikastolara eramatia, eta gaina ikasleak ikustea nola goizero eramaten dituzun.
Hau da, temazo jartzunen. Bai, bueno, jartzunen eta herri askotan, Bai. Eta meloia handi bada, eta da... Niena sartuko gurasoan erabakian, nik asko errespetatzen dut ikastolara eramatea aukeratzen baldin mazu eskola publikoa. Baina Mino, koherentzia. zu irakasle baldin maza eskola publikokoa eta guri oinbeste defendatzen baldin maiguzu eskola publikoana, karo, goizero ikuste izugu zure seme alabak ikastolara eramaten. Ze pentsatu berda? Ba igual ez dizula asko importa. Ja, es Bai, que bai, temazo da, hoi berez. Bai. Osea, Eta ez da hoi hartzunen bakarrik gertatzen, Ez, herri askotako herri askotan kontua da. pasatzen da. Eta, bueno, horrea, karo, esango nizueke zerbait, baina ni nola ez dagaten umeik, eta guain goz ez dagaten erabaki hoi hartu beharrikan, Ja. bueno, bada. Bueno, ingo du beste rondatxo bat, aberrazkartxio denboan bat Bai, egun. claro, zuek hau igual ez dezute ulertuko, baina da, 40 urteko pertsona bat ez da gaztia. Nik ulertzen dut. Bai. Ni jutenaz gazte zera, bai, gaztegunean niotenaz. Bai, esan nik 40 urte ingo ditut, eta bueno, gaztia zea guainik. Ez, 40 urte ditut. Gaztiak zate, zuek. Aupa. Ez? Osea, orduan pixkat hori nahi etela jendeak aber superatzen duen Peter Pan sindromi hoi. Eta onartu, 40 urtekin, ja, zehala, persona heldu bat, eta izan beharko zenutela funtzionala. Batzuk Bai. ez diela, baino... Gazteguna atea Ez que gaztegunean juten da, karo, urtero, bueno, bain ja urte batzutan gelditu da, bino, urtero jendiaz, pues, edade ezberdinetakoak sartzen juten zien, bino, geho, zarragoak zienak etzen atetzen. frontoia, osea, udaletxazpiko frontoiak ematen du zarretxia. Barkatu, bihotzez mundu guztiei eta ezagunak jut, eta barkatu. Gero, a ber, egia da, ni urte batian baiatean nintzela gaztegunean eta arkume jatian, bitan. Bitan zehatu nintzen, nire izpan kuadriakin, eta gero urrengo egunean arkume jatian beste bat lagun batzukin, eta, klaro, hor bada badin bat, arkume jatian, batzuk, luzatze duela, klaro, arkume jatiak hila arte posible zu batea. Eta orduan, klaro, eta hor kontua da nahi esaten ziatela, nire adinkide batzuk ez batean ez bestian atea etzienak, eta jo, zu atzota gaur ez dakiz, eta zer da gazu, inbidia? Umiak inean behar dezulako, eta, karo, zure bikotia bada olako batian eta edo bestian. Eta, karo, nik kulpaneria da. Bueno, hor bada. Hor bada igual, pixkat limbo bat, arkume jatian oso zarrak, eta gazte bazkarian oso gaztiak. Bueno, eta arkume jatian, karo, nire gurasoak ez diela bateatzen, baina zure gurasoak ikusi berbat juzu, segun nola arkume jatian gauden ze hortan, Soluzioa, feministen bazkaria, zimitioko txosnan. Ez dakit, hoi den soluzioa, baina, 40 urtekin personat ez dela gaztia. Hoi da unpopular opinion, netzat. Bueno, ez da unpopular opinion, milionik san nahi dut hemen gaudelako, euskeraz edukia sartzen, ETB irun itxiera. Mesedez, gauza bat, ireki, ze kostatzei zue, nik ez dut ulertzen. Ze bada hau. Osea, ez dakit. Nik uste ez dula inorrek ulertu. Osea, ez duzuk ulertu, ez dut nik ulertu, ez du inorrek ulertu. Nik derrepende instan sartu nintzen, eta egusen un pantaiak euskeraz, ETB iru ez itxi, eta sanon, ze baitxiko dute. Ez dut ulertzen. Ez da errexia ulertzen, orduan, bueno. No, ETB laue bai, ez? O ez? Bai, ETB lau ere bai. Eta gero jarri dute ETB bat on eta ETB bi on. Bai. Osea, dela antzekoa dela. Nik uste dela iguala, minio, ezin da telebistan ikusi orduan. Ez, ikusi daiteke, Bai. telebistan ikusi daiteke. Korrika hor botzeute. Bai, baina kontua da, ETB bat honen, leno ETB iru zena, marrazki bizidunak ordu edo franja jakin batzutan bakarrik emango ituztela, eta ez egun osoan, ez? Eta, hor, ez da bai da gai da baitare, ze ordutan. Ze igual umiak eskolan daude, eta zua izan telebista marrazki bizidunak jartzen, baina umiak ezin dute ikusi. Orduan, bueno, zan berda, nire amagor eguarditan, irurukilako, bai. hoi ikusten egoten dela, bai. Eta esan nion ama, eta esan zian, pues ni horre otena irukilak ikusten. Iratxe muixu bat ebendik. Bueno, eta azkeneko unpopular opinion nik uste, bai, iraide azkar batian. Pijama. Pijama, loitekuan, pijama kanpotikan ematen dunak, nik ez dut ulertzen. Osea, Mundu guztia iraide. Denak, osea, nola? kanpotik, nik barrendik emateut. Bueno, Pijama, kamiseta barrendik, galtzan barrendikan, hola eizu muitzen gabian, eta eizu molestatzen. Atzetik ez.
Ez? Ezakit, ez? Eskerrik asko Mirari. Nik itetena, a ber, hemen neguan, karo, ez aberdina neguan o udan. Neguan, pijamai azpitikan jartzen dut beste kamiseta bat, eta hoi, igual barrutik, baina, karo, korrientiak eta ez da harrapatzeko, gerrilla ez oztutzeko, hoi, amak eta monak eta asko esateko, kontuz gerrilla eta patu. Bai, nitxiritan bai jartzen du, nuan ja ez bino. Ez que pijama potolo-potoloak hiltzen jut neguan. Bai, nik bai. Super kalorias, naz. Ni boltsaberuakin. Ta egun batzutan, ja, temperatura jo zienean, zan, bueno, jautziko ez boltsaberua, baina aste honetan berreskuratu ez, ze hotza hundi egiten du berriz, eta... Bai, eguraldian dekaentzia hau. Bueno, esaten nahi gute, horratzetikan, mozten jun berdugula, así que ja programan bukaerara guz, eta Mirarik anekdota bat kontatuko digu. Vale, oain saioai bukaera mateko, pixkat anekdota txiki bat kontatzea nahiko genuke. Hola, zult. Bai, bueno, da txikia edo luzia, edo bueno, nire bizitzan behintzat esanguratsua eta da garai batian kokatzen da, ez? Eta kokatzen da pixka bat 2014tik 2017ko tarte hortan, eta bada naizenan zati importantenetako bat gertatu zen, ez? Eta, bueno, ni bane milen, humoriai pixka bat lotuta, irratian gauzatxoak iten genitulako humoriakin, eta garai hortan, Jon Zabaleku zapozenak, esaten zian, errepikatzen zian jo Mirari, hasi behar zenuke bakarrizketak egiten, ez? Edo bakarrizketak egiten, eta nik esaten nion ez. Nola hasiko nintzen ni, prestatu inber nula hortako, edo ikasi beharko litzatekeela, eta beak esaten zian, errepikatzen zian, ez? Eske ni hain naiz fijatzen, zaudenian jendiak nola egiten duen parra, nola kontatzen juzun gauzak, graziak azu, eta igual iturriotzen festetan iteko, ze urtero egiten deu, eta nik esaten nion ez, klaro, nik iturriotza juten itzen, urtero antzerkia zeonian, eta Jon Plazaola etortzen zenian, eta orduan, pasan itxun 3 urte edo esaten ez. Eta ja, 2016 bukaera, 2017 hasieran sumatzen nun, Oiartzun irratiko nire garaia bukatzen aiztela, eta beste zerbait inahi nula, eta orduan, zapo etorri zen irratira, ordenagailu bat konpontzea, eta zeon ordenagailua konpontzen, eta esan zian, bueno, gehozukin hitzein behar dut, Eta, esan nion, bai, eta, bai ze, eta nik, baietz, aurten iturrezko festetan monologoa ingot, eta, ja ezin zu ez esan, Ja, baietz esan zu, eta nik, bai ez, ingot, eta, bueno, ustet izan zela nire bizitzako apustu handinetakoa, zapok sinetxizula negan nik nire buruan bino gehiago, eta bueno, horra sinitzela prestatzen, urtarrila zen, uztaila arte, ordu asko pasan itxun bere informatikaten da txiki hortan, eta bueno, beak lasaitzeko esaten zian, nik gauza prestatzen itxunian, eta bueno, eta oso eskertuta, ez? Eta orduan garbi izanun, humore egintzai eman nahi niola nire bizitzan parte bat, edo, bueno, hortan saiatu nahi nula, eta oso gogoan dakat, iturriotzeko lehenengo emanaldi hoi, eta holtzatik jetxin nintzenian, eman ginen besarka da hoi, ez? Eta bueno, gaur egun zapobea asko sumatzete faltan, eta bueno, nire bizitzan bada pertsona importantea, eta bueno, herrilai, herriko kulturgintzai, eta asko eman zion pertsona, eta garrantzitsuak diela olako figurak berria aktibatzeko. Eta zerren inguruan izan zen monologoa? Gaur egun egiten dituten gauzei buruz baita, ez? Nire bizitzako gauzak, edo, bueno, izen, baserritarra izatia, kirola ilotutakoak, gorputza ilotutakoak, eta bai, zagit, oso polita. Sentitzia baitare, bueno, io nintzenian, io aurretik nire aizpai, sanakan kriston negar guria, ze, klaro, 500 pertsona zeuden. Ja, eske, iturriotz, Bai, eta nire aizpa gazte nahi, nola, esan nion, nirea etxea junaiet, negarri nahi nunt, etxea junaiet, esan zian, baina ezin dezu. Beka, io. Eta hasi nintzenian nolanakan, arnaz estu hau, hitz egiten, eta esalditik esaldira, arnasa, eta entzun iten nire arnasa, baina lehenengo txistia innunian, eta jendeak parra intzunian, esan, buah, eta orduan ja, bai, orduan,
nire bizitzako egun importantenetako bat. Bueno, zukin orduak egongo ginak hitz egiten, mino ja bukatzen joan behar dugu, orduan gogoratu gure sare sozialetan jarraitu, hemen bian ukiko juzute nunbait jarriak, urrengo atala, urrengo igandian izango zute, hasi gabizan da dena, mila esker mirari. Eskerrik asko zuei. Bueno. Aio...